Kaixo guztioi, adiskideok, gaurtik aurrera Athletic Klubak bere kanal ofizialen bitartez saio berri bat eskainiko dizue. Zurigorri Talks gaur une honetan jaiotzen da, gaur da lehenengo atala teloia igoko dugu eta beti ere zuengana hurbilduko gara zuen etxeetara, sakelekoetara, ordenagailuetara edonon ikusteko aukera izango duzue Athletic Klubaren gaurkotasunarekin zerikusia duten gaiak edo ez, zuei interesatzen zaizkizuen gaiak ere izan daitezke azken finean. Como decía, hoy nace Zurigorri Talks, un nuevo espacio de charla, de información, de estar entre amigos, estar en familia, ofrecido para toda la familia rojiblanca, los que estáis cerca, las que estáis lejos, al fin y al cabo, todas esas personas de esta gran familia que sienten la camiseta Zurigorri, 125 años de historia, dan para mucho y por eso intentaremos acercaros temas de actualidad, o no tiene por qué ser de actualidad, simplemente que nos interese a nosotras y a nosotros. Primer capítulo, lehenengo atala, bat zenbakia, atezainei lotuta egon den zenbakia betidanik historikoki, eta bat zenbakiak, handiak, benetan, non, eta etxe honetan izan ditugu beti. Kaixo, Gorka Iraizoz. Kaixo. Kaixo. Nola ez ba? Jose Angel Iribar. Kaixo. Ongi etorri biei, zuek egingo duzue, estreinekoz programa hau, podcast, gaur egun modernoak esaten duten bezalaxe, Jose Angel, eta gaur lehenengoa izanik, horregatik, aukeratu dugu, atezainaren zenbakia, historikoki. Kasu batzuetan, beste zenbaki batzuk ere aukeratu dituzte kamisetan eramateko, baina bat zenbakia, beti zuek izan zarete. Bakardadean, atzean, futbola beste modu batean ikusten, bat zenbakia. Garaiak aldatzen ari dira, alde horretatik ere. Zeren, orain ikusten dituzu hor, 71 zenbateak inigoan atezain jorrazten, Bai, ez da? Ikusten dira, oseak, dago oso aldaketa handia daude. Eta zuretzat, Jose Angel, barkatu, esperientziaren arlotik, zer suposatzen du bizitza bat lotuta ukitzea bat zenbakiari? Athletic Klubeko bat zenbakiari? Bueno, egia esan oso, nola esango dizut, responsabilidade izugarria. Zeren atzetik egon ziren atezainak eta bata eraman zutenak ziren oso onak. Osea, ospetsuak, oso onak, mundu mailakoak. Orduan, bueno, hoieri nolabait zehatzea, hoien bidea jarraitzea zaila iruditzen zaidan. Horregatik aledintze ginen hainbeste, ondo egiten gauzak. Zuk gaur egun noski, atezain gazteagoek, historia dakitenek, ezagutzen dutenek eta sentitu edo pairatzen dutenek, badakite Jose Angel Iribarrek pisu handia daukala klubean, baina zuk ere sentitu zenuen hori, sartu zinenean, hasi zinenean, gaztea zinenean? Noski, atzeteko ateak beti eduki dugulako erantzunkizun izugarria. Porque bat tomatzu zehatzen dezunean, ordezkatzen duzunean, badakizu, ordezkatzen horrek bere xarma daukala eta gauza ondo egin dituela. Orduan, zuk ere saiatu dira dezu ondo egiten, orduan, hor dago, nola bat izango dizut, erantzunkizun bikoiz bat dago. Garai hartan akaso, ez zegoen prentsaren hainbesteko presiorik, baina armailetan bai. Zuk sentitu zenuen lehenengo pauso horiek ematen zenituenean, jendearen artean bazegoela nolabaiteko, ez dakit, zurrumurrutxo hori, hau izango ote alda, ez dakit nor baino bea, iritsiko alda ez dakit noren altuerara, mailara? Bai, etateken beti izan du hori, Nik uste dut, beti egon direla maila handiko atezainak egon dira, hasieratik, gogoratzen ez Blasko agian, gero Lezama, Carmelo, horiedanak izan dira ospetsuak eta gaina nolabait internazionalak. Osea, Europa guztian ezaguna zirela garaietan ere. Orduan zu hor sartzen zerenean, dakazu erantzukizun bat bikoitza. Bat zure buruarekin bai, baina gehien bat zaletuarekin. Da, klaro, zaletuak dira, ni beti izan dut, gure zaletuak osko jakina direla. Asko dakite. Orduan, jartzen danean, jolazten zamamezen, beti izan da, erantzukizun, zate dizuzu bezala, bikoitza. Gorka, Jose Angelek hori sentitu bazuen, hasieran, bere ibilbidean zehar presio hori izan bazuen, ez dut pentsatu ere nahi, ondoren etorri zinetenak, ez dakit zer nolako, ez dakit zama zeneukaten gainean, ez da?
Bueno, Angeleko ondo azaldu du, ez? Berak, no? Erantzunkizun hori edukita, imaginatu guretzako, ez? Gero horrei berak bere ibilbidea batzen diogu erantzunkizun horri, ez? Atletikeko atezain garrantzitsuena, ez? Gero Blasco, Lezama, Eskarmaren atzetikan bera dator, eta berak guretzako zelako erreferentea den, ez? Eta horrek zelako erantzunkizuna ematen digun guri, bai niri eta nire aurretik, eta bere artean egon garen guzti hori, ez? Eta orain daudenei, ez? Guretzako inspirazio bat da, beti, saltu guztientzat, klubarentzat, guretzako harreman estua dugun atezainei edo pertsonei, gero erantzunkizuna handiagoa ematen digu hor egoteaz, eta azkenean horrekin ere jokatu behar da, ez? Eta bizi behar da, ez? Bueno, orain ikusita eta nik orain ikusita postasuna sentitzen dut, ez? Segero ere berarekin bizi ditudan gauza askoz, ez? Eta horri buritzen dezakegu ere, zelako aukera izan dugun bere esperientzia eta bera jekitu iraz, guk gauzak ikasteko, ez? Hori bere bihotzez eman digun aukera izan da ere, ez? Gorka, beste klub batzuetan, arrobietan, sartzen direnean ume txikiak, neska txikiak, gazteak, beti dago presio hori, jokalari, futbolista handia izateko, ikasteko, garatzeko, baina noski, Atletik Klubeko arrobian Lezaman sartzen den mutiko neska gazte bat, Jose Angel ez du jokatzen ikusi, akaso zu ere ez, baina badakite sartzen direla atezainek presio duten klub batean. Hori igertzen da, hori sumatzen da, atezainak baduela plus bat, erantzunkizun ekstra bat? Baina hori Angelek azaldu du, eta nahiz eta guk, ez, nik Angelen bideoak ikusi ditut, ez dut inoiz zuzenean ikusi, baina nire aitonak eta nik hau kalean ikusten da, ez Angel ume guztiak ezagutzen dute, segatik, ze bere historia, ahotikan, aitonatik, semetara, holan pasa izan da, ez, eta hori da Angelen indarra ere, ez, guztiok maite dugu bera pertsona den bezala, eta nolak bere historioa atetiken ahotik ahoz garatzen junda, ez? Nik gogatzen dut eraitona nola beren historia kontatzizkian, ez? Lezama dator nintzenan, eta nik lehenengo entrenamentuan beti gogatzen dut Angel ikusten da Jose Marirekin alboan entrenamentua ikusten, eta berak hurbildu egin zen, hau holan egin, bestean, nik froga batean nengoan imaginatu, nik buelta eman eta Angel hori ikusi, aitonaren historia guztia kontatuta, eta hor ikusten duzu zeren garrantzia duen, ez? Angel, gure klubean, eta bai historian, eta atezainen lekua zeinen garrantzitsuan den guretzako. Eta kasu hortan, inkluso zure historia pertsonala, familiarra propioa, ez da? Jose Angelen alboan zure aitona, ez nahi dut, dena batzen da. Aitona beti bere historiak kontatzen zizkian, ez? Nik gogoan dut etorri zanean Gorka horrenengo aldiz, nire Lezaman nengoen, eta berak esan du bezala, Jose Maria Morroztorekin, anarratzalde batean, etorri zen Gorka, eta bintzuen, zaiakera batan, proba bat moduan, ez da, guk ikusteko pizka bat, eta pentsatzen dut, presionauta gozela pizka bat, baina, saiatu zen, lerrinda bukatu zuen, garbi izaten dizut, lerrinda. Hor utziko dugu, informeak ez ditugu irakurriko, Ez informea honak esan ziren, baina, faltaztea jo gauza batzuk, gero, landu beharrak. Jose Angel, zuk presio hori jokalari modura izan zenuen, baina kasualidadea, zuk taldea entrenatzaile modura ere hartu duzu, behin baino gehiagotan, eta horietako batean, pauso horietako batean, Andoni Zubizarretari lekukoa eman behar izan zenion. Noski, zu hor entrenatzailea zara, taldearentzako onena bilatzen duzu, baina hor badago beste plus bat. Atezain baten belaunaldi aldaketa zuk antolatu behar duzu. Bai, egon behar duzu, hortak egon behar duzu eguneroko lanean. Osea, hor, berak erakusten dizu, egunerokoak tasunak erakusten dizu, nola aldoan zehazta, futbola, atezainan jokoa, eta nola aldoan orduan horri zehatu behar duzu, barneratu eta gero, zea hori.
Eta nola gogoratzen duzu garaiura, dinot, azken finean Andoni ere bere izena urre kolorez dago idatzita klub honetan, baina oso gaztea zen. Eta oraindik egin gabe, esaten den moduan. 18 urteko etorri zen bezamara proba bat egitera, eta ez egile esan proba etzen izan oso ondia orgen. Eta bueno, ni negoenan esakin Pedro Aurtenitz zen lehendakaria orduan, eta zantzidan, joder, eskatzen dute diru asko, eta zenbat, eta 18 kilo, eta erosizia zu hona data, zanidan, hori zen, nik gogoan dut hori. Gustatu zait hona da. Horrelako kasuetan, zer begiratzen duzu edo zer ikusi zenion? Nik, aurreneko gorkari argian urduri ikusi nion. Eta Andoneri alderantziz. Proba egin zuenean, jaginda zegoen ibilita alabezen, eta hori nabari zen, oso pala zen da, oso lasaia, zean. Bizkor hori behar zanean, bizkor, gelitzeko, baina gero, oso lapala zen lasaia, burutzua, ez da? Bai. Eta, bueno, horrek zehatu ziren, pentsatzen dut, jode, honekin lan asko egin laike, eta, bueno, basazkan bere zeake, akatzak, nolabait, zea jokuan, hanketako jokuan pixka bat, hor saiatu ginen pixka bat hori manejatzen da aldatzen. Eta, bueno, egia esan azkarra zen eta zeituan ikasi zuen, Bai. Gorka, esan du, zu urduri, etorri zinela Lezamara, probatxo hori egitera, baina edonola ere, historiak gero aldaketa bat dauka, ze, bai, aipatu dugu, Andoni Zubizarreta, beste atezain batzuk pasatzen dira lehen taldetik, baina badaude urte batzuk, Atletik Klubean, atezaina hortxe kilikan, kinkalarrian dagoela beti, ez duela inork lortzen atea bere egitea, zu iritsi arte. 10 denboraldi, okerrez balimanago, egiten dituzu atepean, espainoletik zatoz, nolakoa izan zen garai hori, eta ze sentitu zenuen estabilitate hori lortu zuenean Atletik Klubeko ateak? Bueno, nik ez dut uste nik estabilitate hori sentitzen duan inoiz. Azkenean, futbola oso azkar doa, ez? Eta egunerokoan zabiltza, egunero, lan da lan, eta Angelek esan duen bezala, daukasun responsabilitatea hain handia denez, egunean egun zoaz lanean, hobetzen, edo saiatzen, edo taldeari laguntzen, ez? Azkenean hori da saiatzen duzuna, ez? Egunerokotasun horretan, ez? Gero orain, urtea pasatzen direnean, ikusten duzu zenbat urte egon zaren, nola, zu baino lehenago egon eduki zenituen kideak ez zutela aukera hori, nik eduki nuen aukera hori urteetan zehar eduki, beste garaieko momentuak ziren, eta, nik iritsi nintzenan beti saiatzen nintzen egunerokotasun horretan zen bihotzez, nik hona iritsi nintzen, nire ilusio handiena zen, nik egon da hemen txikia, Angelen izateko izterarekin, horre foroa egiten, gero hemendikan urten eta beste bide bat eginda, beti kanpoan zaudenean zure ilusioa zuk maite duzun klubera edo tokira bueltatzea da, eta hori lortzen duzunean, nire pentsatzen gauza bakarra zen, bihotz guztia egunerokotasun horretan jarri, eta alduen hobekien taldea lagundu, eta horretan, egoerak aurrera jungo zirala, ez daukazu denborarik luzeago pentsatzez. Gorka, edonola ere, zure etapa horretan, 10 urte horietan, ere esan daiteke akaso, futbola asko aldatu da azken urteetan, zu futbolari zinenetik ona gaur egunera ere izugarri aldatu da, baina zuk nolabait ematen diozu hasiera atezain modernoaren aroari esan daiteke. Beste atezain mota bat zara, indartsua, handia, altua, joko ona, oinekin, eskuekin, zure ondoren ateratzen direnak asko dira. Zuk ere utzi zenuen zure azitxoa, Lezamako Arrobi eta Aztegian, esan nahi dut, zure ondoren, Kepadala, Raul oraindi daukagu Mirandesen denboraldi bikaina egiten,
Kepa, Simon, Julen eta atzeti datozen guztiak, ez dakit ez? Zuk ematen diozualako sua pizten duzu zuk hortan. Bueno, Julen artez, Julen gazteena da, ez? Nik ez dut aukera eduki berarekin entrenatzeko ez, baina besteekin, bueno, etortzen zinan igotzen, eta Angelek esan du bezala, ez? Gero ikusten zituen, eta gure artean, edo honek, zelako, Remiro ikusten genuenean igotzen zenean, zelako hankekin zelako jolasten zuen, ez? Keparekin ze bere pasak genituen 2 urte horiek, ez? Eta azkenen urtea ikusten zuen zelako habilidadea zeukan ATP-an, nola manejatzen zituen egoera guztiak, ez? Orain, beti goratzen Unaire lehenbiziko entrenamentua, ez? Egotzen zenean, astelen batetan hor egiten genuela partidu horiek motzak eta goratzen beti zelako, horretzen tiro pila, ez? Eta hor Sevillan badalde beti beste, eta zen, eta postasuna gertzaizu, ostras, hemendikan gero horrek hitz egiten du nola lan egiten den lezaman atezainekin, eta hori historikoki atzera begiratzen badugu beti hori egonda, eta kriston botzen bat ezu, nik gero jokalari hauek alboan eduki ditut, sentimendu berezia daukat beraiekin, ez? Noski. Eta orain hor ikuste dituzu, ez? Bai Unai jolasten, Kepa orain, beste talde batetan, Unai ere, Remiro ere, eta horrek, postasuna ematen dizu, ez? Horrek esaten du, zuk ere, Angele egin zuen bezala, asitzoa, ez? Jarri zeniola, lagundu zenituela, bere aukera eta gora juteko, ez? Azkenean, beren... Bueno, nik egia esan beti azpimarratu dut azkenen urteetan gaina gehiago, porque gure atezainak mundu mailan oso ezaguna dira orain, jolasten ari direnak. Orduan, beti goraipatu dut zer lan egin duten gure begiraleak, ezta? Porque, claro, horiek ja beradik atezainan ikusten berez ekartzen duela berez arma, ezta? Eta, claro, horiek aukeratzea, gero zuekin egotea, entrenatzea eta gero ikustea hola jo diren, hori da kriston satisfazioa danontzako. Osea, begiraleak beharek ere arro sentitzeko, nik hori beti azpimarratzen dut, zeren azken finean behar dute zerbait euk, atezainak du bere zena, ez da, etortzen deneako. Ez da dana jaiota etortzen, dana jakin da, jaiot jatzen, baina gero, ikusten da zeitu onartzen duela ateazpiko lan hori. Gazte mailatan ona dana ikustea erresa da. Infantiletan edo horrelako kategorietan hor ikustea da gakoa, ez da? Hori da, hortik oso gazteik etorri dira danak. Eta orduan, hori gero ikustea nola hasi diran eta nola hor egon da zerbait badago ona daukaguna. Jose Angel, zuek bat zenbakia zarete, bakarrik bizi zaretenak nolabait esatearren, atzeka aldean, futbola beste modu batera ikusita, baina bat zenbaki horrek ere badauka beste konnotazio bat nolabait esatearren, akatsa. Bakardadea eta akatsa. Ez da berdina, erdilari edo aurrelari baten akatsa, edo atezainarena. Eta horrek ero ekarriko digu burura beste gai bat. Burua, precisamente. Nola bizi du atezainak akatsa egunerokotasunean? Bueno, hori jakin behar nu zehatzen, ez da? Nolabait gainditzen, zen normala da atezainak eukitzea bere eguntxarrak, bere akatzak eta bar. Baina lortu behar da azken finean aldan gutxiena ezatea akatzak. Eta gehiago, hori, aberatzako, ezatea jokua. Hori barderatzen dozu, badakizu, nik uste dut, ja atean sartzen zeraneako, ja gazte txikitatik eta gaztetatik dakizula, gauzak ez duran ondo egiten, ezeak taldeak asko nabartzen duela. Orduan horrek ematen dizu indarra ere zehatzeko, superatzeko ez da zeure lana. Eta akaz gutxienak zehatzen, egiten saiatzen zara. Eta horretarako zehatu egin behar duzu, barneratu egin behar duzu hori, eta konzentrazioa mantendu zea osoan. Beti ejemplo bezala jartzen duenik, agian, partidua gaztetan da jokatzen ari zirenean, zaizenean, eukitzen duzu zure zaletuak alboan eta atzean. Eta askotan, nik esaten dut, distraitzeko beste bizitio galio.
zeren azken finean egoten dira, ona, atzaren behar ikusi behar dudana, nola behar du lana. Ez atzekoak, aurrera eta zera, eta atzetik entrenatzaria bezala. Atera eta ez da, atera eta nik ez dut ikusten, nik izpadot ikusten ezin dut, atera, balogarren bila. Neuk ikusi behar dut, ez atzean dagoenak. Sentitu behar du hori eta gauza horiek, horrek ematen dizu zea bat. Hori hasieratik egitzea zea ona da. Ze gaur egun Gorka, ez du zertan izan behar, baloi bat ez duzula heltzen, barrura joaten dala. Berdin dio, kontrol txar bat, oinarekin, astelenean, egunkarietan, telebista guztietan, badakizu egongo dela, analisi bat atezain horri buruz, kontrola ez du ondo egin, teknikoki ez da atezainona, oinekin ez dakizer, ez dakizor, gaur egun trituratu egiten zaituz, gurutzatu. Bueno, baina geroz eta gehiago nabarmenten da orain, horrela doa, orain kamara pilo dauz, lehitzei dugu Angelen garaian ez onden hainbeste kamara, partidua noiz behinke ikusten zan, eta bueno, eta osa-oskoa zen. Baina oain esatari asko dago. Esatari nik batzutan ikusten otenean partiduak eta esataria dauenak, batzuk, uste, esplikazio gehiagi ematen dutela askotan, ezta? Bai akatzanak eta bai ondoritago gauzarenak. Bueno. Apuntatuko, hori bazparen nire kuaderno propioan apuntatuko. Hori zea da, Nik uste da beratza dara hori, Pasak jakin behar da, zehatzen nola baita hori, nola zango dizupa, barneratu eta erabiltzen. Nik uste dute ere gazteak orain horrekin ere, eta Angelek esaldu, gazteetan akatsak egiten dituzun akats horiek erakusten dizute resilientzia, nik uste dut atezainek resilientzia oso garrantzitsua dela eta hori horra lantzen hasten da, nola zuk zure nik txandera joan direnean, adibidez hor egiten dituen akatsak, gauza batzuk erakutsi zizkidan, gero non atetik etorri nintzenean eta Baskonian edo atetik jolastu nuenean egiten dituen akatsak, bai entrenamentuetan edo bai partidu horietan, gauza resilientzia hori lantzen erakutsi zidan, eta gero hori, haunditzen juten da, ja, hemen Samamesen jolasten duzun momentu arte, eta hor da froga nagusia, hona iristen zarenean, eta hor lehen biziko akatsa egiten duzunean, nola zuk barneratzen duzun, gertatutakoa, nola lantzen duzun urrengo egunean, edukitza dituzun aukera gauza gertatu dena lantzeko, bai, zure entrenatzailearekin, atezain entrenatzailearekin, Angel berarekin ere, nik gortzen dugu zelako jolazaleak ditugun egun horietan, nik kriston undituta hor zaudenean eta Angel egin eta bere historia kontatzen dizkizu, bere esperientziarekin nola ikusi duen, zer gertatu den, bai, hirurekin ere, askotan hirurok hitz egiten du egoten ginenean, eta ez duzu, nik hau aurrera autera behar dut. Nik hau, Angel hona atotzen da ni laguntzera, bere esperientzia ondiarekin, se pone a mi servizio, nik hau aurrera atera behar dut. Nik atetik maite dut, hau aurrera atera behar dut. Hori zen, nik behintzat niri indarra eman didana. Egoera horietan, berriro, entrenatzera jutera, behin lan da lan, eta azkenean, Oin izan du gauza bat oso interesgarria iruditzen zain niri. Simplea da, baina interesgarria. Osea, egin duzu partidu bat eta akatz bat. Eta akatz horrek agian, taldeari emestio eman zea. Garaipena edo puntu bat edo... Puntu edo, dira. Baina ematen dizu, osea, sentitzea, segituan joan berdezula, zelaira berriro hori zehatzea, ezta? Korregitzea nola bait. Jose Angel, baina jokalari askok, eta kesuretan atezaina ari garela, atezaina askok ezin dute hori gainditu. Pertsona askok ezin ditugu gainditu gure arazoak edo gure akatsak. Eta adibidez zure garaian, beste garai bat zen, gizonezkoak ezin zuen hitz egin, gizonezkoak ezin zuen sufritu, gizonezkoak lan eta aurrera. Eta osasun mentala non zegoen. Nire aholkua da hori, onena, sistemarik onena hori gainditzeko da, urrungo egunean, lehenago ezin duzu, urrungo egunean joan zelaira eta hori landu hori. Eta hori korregitzen saiatu. Gorka, zuk imaginatzen dut hori ere askotan ikusi duzula. Ez atezainekin bakarrik, jokalari normalekin, akats bat edo
bolada txar bat, eta ezin gainditu. Gaur egun, oinak ondo edukitzea interesgarria eta beharrezkoa da, baina burua ez baldin badago sano. Ba, eta gero ikusi dut eboluzio bat egon dela, jokalarekin ere. Esan dugu, Angelen garaian, beraiek segurtasuna eman bazuten ez, zekekiko, ezin zuen bera mostrau ez, debilidade hori zeukala ez, eta nik uste dut gu beste garai batetan etorri garela ez, nik eduki dituen bolada txar horiek ez, edo zaitasun bolada horietan, nire alboan, beste herramienta batzuk dituen ez, bai psikologikoki lantzeko, netetik ezaman ere beti psikologoak egon dira, eta txikitatik ez, nire dut lehen bizikoa, ez da hemen izan, ez, ezaman mezen edukin dituen egora gidaz, ez, bai bi batetik egon nintzenan ez nuela asko jolasten, eta gero gogoratuko dut, eta nola gugen eukan psikologoa eta berarekin hitzein, hor burua ere lantzen hasten zara, ez bakarrik hankak, eskuak eta gorputza, burua ere guretzako, gu daukagun responsabilitate horretarako eta daukagun posiziorako ere landu egin behar da, ez eta... Oain erreminta asko daude, zehatzeko, lantzeko eta korrigitzeko ere. Lehen oske gure barreratzen dugun, bestia, ondo eginda, baina ez gendaun irudirik, zen gure nolabait imaginazioa, el imaginario, ezta? Bai. Jodola inbanu agian zea, eta orduan zehatzen zera, zeure maizu esaten horberaren zean, no? Maizu esela esaten eta korregitzen. Zea horiek, akatz horiek eta pentsatuaz, hobeto inbar dozula. Zezuek gero, entrenatzaile izan zarete, noski, Gorka bada, zu egon zara klubean, Euskal Selekzioarekin, nola edo ze puntutara arte da garrantzitsua Jose Angel jokalaria, hori genioena, Gorkarekin genioena. Hankak ondo, hankak sano, bihotza, birikak, baina burua, txapela jartzen den leku hori ere ondo moldatuta egotea. Bai, hori oso garrantzitsua da. Nolabait jakin behar dezu zure postua holan dela ere bai. Osea, gauza horiek badituela, eta horrek barneratu eta asumitu egin behar dozu. Eta hori nolabait asumitzen baduzu, superatzen jakin. Osea, ezin dozu, hori beste autoflagelatu ez da, ezki egin du, horroan ja agur benur. Baiz, ez du izan beharrik Gorka futbol zelaian zerbait txartu egin duzula, esan nahi dut, gaur egun zu ere entrenatzaile zabiltzala, egunen batean etorriko zaizu mutila, atezaina, etxean ez dakiz ze arazo daukat. Nire alabak 5 suspenso ekarri ditu etxera, kotxeak utzi nau, karretera erdian ez dakit, aitona gaixorik daukat, ez dakit, bizitzan gauza askok egiten digute min, eta ez naiz, soldatarekin ez naiz hilabete bukarara iristen, gauza askok egiten digute min. Bai, jokalari guztia bere individualtasun horretan bere arazoak ekartzen ditu, eta guk ere gureak ekartzen genituen. Ez duzu ondolo egin, zauza gertatzen zaizu familian... Hori, kosta egiten dena da zaletua, kosta ondo ulertzen hori. Kosta egiten zaio zaletuai hori ulertzen. Eta ulertuko du inoiz, esan nahi dut, zale askok esan dezakete. Nik ordaindu ditut 40-50 euro ikusteagatik Gorka Iraizoz segulako palomita egiten, niri berdin zait, kotxeak autopistan utzi badu, edo etxeko urak alde egin badio. Hori berdin, baina igual Gorka egon daiteke pentsatzen, Jesus, etxean utzi dudan, zelako pantano utzi dudan etxean, edo nizan nahi. Aldan neurrian hori albo batean behar da, jakin behar duzu. Baina gizakiak gara, esan nahi dut, kasu askotan buruak ez. Azkenean, hala da, klaro. Eta noski hori oso zaila da zaletuak zehatzea, jakitea, zuk izan duzuna. Zarrera maite ordatzen badu, nik ikusi behar dut Iribar honena edo Gaizka honena, hori nahi du. Akatzi gabekoa, eta hori ezin da, porque pertsona gara ere, jokalariak ere pertsona dira lehenengo, eta orduan, daukazu erantzukizun bat zure etxean, zure semeakin eta barda. Han arazo balima dago, horrek zehatu laik, asko baldintzatu zure lana. Zezu horrelakoetan, Gorka? Ukazkenean ere, eta zaletu bezala ere,
nik ikusten duena da, azkenean, jokalariak alduen onena beti eman nahi du, beti. Beti berak, guk eta guk, ogaltzen ere, zelai agatzen zara, onena ematera, daukasun onena. Gertzena da, momentu horretan eman dezakezun onena, baldintzatuta egon daitekela, edo ez. Egoera lasai, trinko batean zaude, eta eman dezakezun onena, behar bada topera ere iritsi daiteke, eta gero, estados de forma eta psikologikoa ere badauz, eta jokalariak horretan mugitzen dira. Eta nik adibidez horretan saletu bezala, nik beti pentsatu, Samez ateratzen den guztiak, onena ematera ateratzen dira, beti, beraiek onena egin nahi dute. Baina futbola horrela da eta batzutan, eman dezakezu, aurkariak ere jolasten du, zaitasunak agertzen dira, eta horretan bizitzan bezala hor mugitzen dira, denbora ez du, 90 minutuetan bakarrik, konprimituta, eta hor mugitzen dira denbora osoan, eta ni beti pentsa dut, saletu bezala horrela begiratu behar ditugula, eta gero hortik animatu beti, beraiek alboan, begiratzen dutenean, bete eta orain askotan hitz egite dut horri buruz, sentimendu hori somatu nahi dutela, beraiekin gaudela, nik neukan pentsamendu edo bultatzen izan da, alboan eduki dudanean jendea, nirean, eta ez da segertatzen hau arazo bat dukizunean edo akats bat dukizunean, nola saletu bat eta ez da segertatzen, aurrera, hemen aurrera aterako dugu, guztiok elkar, hori da beti saletu bezala nik uste dut pentsamendu egokiena, edo nik edukitzen dudana, orain saletu bezala, Samamesea etortzen izenean. Bai. Beti eki behar da zen nolabait pentsamendu positiboa lortu dut, nahi duz, alegin duz behar duzu, nolabait beste dazkasun arazoak pixka bat aparkatu eta zelaira sartzen zen, gertatzen zenean zelaira, baina. Ekun behar duzu horren eguten da nolabait zaletuen giro hori eta zuzaude hor sartuta. Eta beste gauza guztiak, astu egiten dituzu, sartzen zera, hori bat da. Jose Angel, nagusi batzun bat. Hori egin daiteke, baina apostua igoko dizut, esaten den moduan. Demagun, ateratzen zarela Samameseko tuneletik, zu sartzen zara zure burbuila horretan, baina bapatean zure belarrietara etortzen da UEFA Europa Ligeko abestitxoa. Eta sartzen zaizu buruan, sartzen zaizu, presioa, Europa. Ligak asko dauzkagu. Kopak zer esanik ez. Baina Europako titulua falta zaigu. Horrek ere presioa sortzen du. Horrek ere hanketan dardara seguru zuk gau magikoak bizi izan dituzu. Zer sentitzen da hor Europan? Nik sentitu izan dut posa. Egotea, ni beti izan dut, ni kapitan bezala atera nahi zehara, egoera horietan eta beti izan diot jokalariari, atera baina hori, bueno, hau gure momentua da, beste gauza batera utzi, eta hau gure momentua da, eta hemen danak daukagun honen eman behar dugu, eta hori zehatzen barneratzen zaiatu, alde horretatik. Harro egon behar dugu, porque hemen gaude, gu daukagun filosofiakin da, hemen gaude, eta hau aprobetxatu behar dugu. Gero, bakoitzak eman dedila duen honena, zaiatu horretan. Eta hori da pixka bat helburua, bintzat hasieran. Baina adibidez 77an ere Juventus transatlantikoa ere aurrean daukazunean, hor ere lasaitasuna, poza, sua, barruan ateratzeko? Dabetik egoten da, baina hori duzu, buelta eman danari eta gaur da gure unak gaur. Hori nahi nizuen esan, nire mesuan taldeari hori nahi nuen eman. Hau da gure unik handiena, zaiatu gaitezen dana mandizagun. Baitu ze garrantzia esaten duena ez, berak, beti aldagelan, lagunekin edo taldeko kidekin zodenean, beti daude 3, 4, 5 erreferentzia,
eta bere garaian ez Angel zen bezala ez, berak esaten zuena zenen garrantzitsua den, ez? Berak berak nola ikusten zuen egoera hori besteei nola laguntzen zien, zuk esaten duzuna, ez? Behar bada, norbaitek beldurtasun edukiko zuen bere barnean, ez? Normala da, bakoitza bere amarena, bere aitarena da, eta bere sentimendu ditu, eta kudeatu behar ditu, ez? Baina nolan, Angel, bere kapitaina, horrela, hizketan, bere kideei, zenen garritxua den egoera hori, nola bizi, nola aldatzen duen taldearen giroa, eta nola ateratzen talde guzti hori, dena ematera, ez? Eta erreferentzi bezala, ez, Angelek honek esan du, horrela egin behar dugu, eta horrek sua pizten du. Amaikako batean beti dago baton bat, momentu hortan janaiego duela esatera zelaira, Aukeran. Osea, jode, orain hauzteta zuta, bildurrak eta danak, poeta, venga, positibo, venga, baikor. Zuk aukeratzekotan, Europako gau bat, ez du zertan emaitza ona izan zelako, edo gau bat beti ukiko duzuna hor kutxuna sartuta bihotzean? Bai, bueno, Liverpoolen gauka, Copa de Feria zen orduan. Zen 77 jokatzen duen han partidua oso importantea. Copa de Feria zekoa. Lehen esan, ilusioa kristona geunekan han jolazteko, porque jokatzeko hobeto esan da. Eta, bueno, Liverpool guretzako zen nola garaiaietan, talderik honenikoa. Sospetxo Manchester da Liverpool da horiek duen eredu bezala, ez da? Eta behan aurka jokatzea eliminatoria zen, kristona metza betetzea. Eta, negan benetan zintzen nuen, kriston partidua egin nuela. Eta gaina pasagen duen eliminatoria. Orduan, posik. Betirako hori. Hori, hartuko nuke partidu hori. Zer partidu sozaila esan zen, eta eliminatoria pasagen duen. Aizu, leheno, Jose Angel, esan dizut 77ko finala hori, Juventusen aurkakoa, eta hor badago detailetxo bat gure zaleen artean eta historia Atletiken jokalari entrenatzaileak denok ezagutzen ditugu, baina batzuk, ez dakit, urre kolorez daude idatzita gure historian, eta beste batzuk apur bat isilduta. Nolabait itzaletan bezala, ez da? Denok dakigu nor izan zen Mr. Pentland, denok dakigu Javi Clemente, Marcelo, Ernesto, baina garai hortan Koldo Agirre zegoen, gauza handiak lortu zituen, eta badirudi dagoela nolabait itzaltxo batean, ez da? Ez dauka, akaso, hainbesteko... Guk Liverpoolen joatuen partidu hortan, Koldo zegoen, baina jokalari moduan. Ez zegoen, hori da 77a. Bai. Eta 77an zegoen entrenatzaile bezala bere final hortan. Hortuan, zen oso egia esan, ez da agian Koldo, nik beti izan dut, Koldo entrenatzaile bezala eduki dugunean, nik guztuena jokatu duten urteak horiek esan dira. Nire entrenatzailerik onena Koldo izan da, niretzako, eta taldeantzako ere bai. Porque ez genituen lortu gauza, ze azken finean falloak egin genituen, baina bera esan zen taldeari eman ziona joku bat izugarria. Eta jokalariak ulertzen ginen jokatzen duen lehi egitxita, berarekin. Gile esan, batzuk ematen dute fama, eta besteak... Hala haxe da, erderaz esaten dan moduan. Koldo zen oso jakintzua futbolean. Bai, zelaian egoteak ere jokalari moduan, zaukan plus bat. Plus hori mintzagai dugula, gaur egun gure gidari, gure izarra, Ernesto da, Ernesto Valverde, zuk ondo ez, oso ondo ezagutzen duzuna, eta kasualidadez, bera gidari, espainolekin, 2006-2007an, hortxe zorigaiztoko UEFA final hori, gorka, penaltietan. Ernestok horrek mine egiten du. Eta Ernestok asko bizi izan ditu, ez? Bai jokalari bezala eta bai entrenatzaile bezala, ez? Eta,
kopako finalera hasi genuenean, ez, nik edukinen aukera berarekin egoteko, eta berik esan zian, ez, hainbeste finala galdu ditugu elkar, esan nik nire jokalari izala, karrera osoa, berarek, ia erdia edo gehiago berarekin pasa dut, ez, orduan, erlako, esperientzia asko eduki ditugu, sorte honez, ez, nik horren sorte honez dezake, baina asko galdu, ez, edo gehienak. Eta beraz, zuen, ez, zelako postasuna zeukan berak, ez, final hori irabazita, kopako finala, atetikin gainera, zelako garratxoa duen guretzako daukagun sentimentuarekin, ikusita. Eta bueno, finalitan nire biloia berarekin hasi zan, ez, Glasgowen, Espainolekin jolastu genuen final horretan, ez, kriston finala egin genuen, kristona, jokatuta, prorroga jolastu genuela Moises kaleratu zuten, gorri batekin eta 10ekin jolasten, Sevillaren aurka, Juan deren Sevilla horrekan dena irabazten zuela, eta bueno, eta galduta hor jarri ginen, penaltietan, eta beti nik uste horretan hasi zera horreko penaltien asuntoa pixkat, baina bueno, esperientziak dira, eta nik uste dut horrekin hasi zala, esperientzia, eta bai Ernesto hori ere, suposatzen dut, ze orain bizi izan dituen esperientzia guzti horiek, berak bizaituen esperientzia guztiek, zelako entrenatzailea den, iristera lortu duela, horrekin esperientziak hasitzen jundira, bai berak eta bai ni, ere jokalari bezala bizi izan dituenak, eta prozesu hori da, bueno, Ernesto hori Europa Ligeko zera badauka bere xarma berarentzat uste dut, eta guztiontzat, baina berarentzat berezia ere izango da. Gorka, baina profesionalizan ez garen guztiontzat eta mundu hori barrutik ezagutzen ez dugunentzat, ni zure larruan, zure buruan sartu nahi baldin banuke, pentsatzen dut, Glasgow, nire zaleak ez ditut entzuten, arerioak ere ez, titulua penalti hauetan dago, eta ni nago hemen bakarrik. Osea, zure buruan zer dago, isiltasuna eta alako piti soinutxo bat belarrietan edo zer dago, hemendik ihes egin nahi dut, zer pentsatu nahi duzu? Amaitu adila lehen bai lehen? Ez, ni bakarrik bezala da, nor botako zuen penaltia eta neukan informazioa bakarrik, ez? Horan ikusten ditugu, atezen guztiak, botelletan hor zera daukate, ez? Honek bestea, etortzen da entrenatzailea, ez? Edo analista eta gogoratu ikusi ditugula, orain kriston informazioa dago, ez? Horretan bageneukan, ezain beste, baina eta gogoratzen du momentu hori, ez? Elkartu ginela, Tomi, zenkono zegoen gure entrenatzaile, eta kaminitat, irurok paper batekin elkartuta, Mareska ona botako du, eta, badakite, ikasi ditut guztiak, ez? Juten gara eta dara, eta dena aztu, zurira. Mareska ez du botako, honek, zer egoen penaltirik da. Zer egingo dut, informazio ez zertarako balio, bueno, venga, ikusten zenuena, eta zen ondo atera, ez horretan Palop ere aurrean zegoen, eta Palop kriston gaitasun handia zeukan penaltietan ere, ez hori ere bada, bakoitza jakin behar du zein den bere gaitasuna, nik ez neukan Palopen zeukan gaitasun momentu horretan adibidez, eta esperientzia egoera horietan, ez, eta horretan, berak garaila atera zen. Eta Bukarest? Barcelorekin? Bukarestekoa kostatzen zaitzei da, horri buruz, ez dut inoiz hitzein, ez dugu inoiz hitzein Bukaresten egoera horri buruz, guztiontzat oso minduta irten ginen Bukarestetik, ez. Nik uste dut hor kolapsatu egin ginala, eta ilusio handiz hartu genuen final hori, oso azkar junzan pikutara, ez? Hablando claro, ez? 10-15 minututan... Ja, partidua... Bai, Falcaok ez dakiz minututan sartzen duen lehenengoa, baina... Eta bigarrena ere, eta ja hor pixkat, nik uste dut, blokeatuta bilitu ginala guztiok, ez? Nahi eta ezin, favorito bezala iritsi, ez? Egin genuen ibildea ikusita eta nola taldeak jolazte zuen, bueno, ere,
horrekin gure eramaten genuen pisua esan ere. Baina, bueno, etzaian kontra jokatzen dugu, eta orduan kontuan okibara gero ikusita gaina, zen horreko ibilbidea egin duen Atletico Madridek, zen orduan hasi zen, zegoen ja bete-betean goraka, Balzaurekin da, zauden momentu, harrapatu gendun beraien momenturik, esaten dena aberatzena. Zegoen, altean atretzailen ondo, partidu hartan ere, eta zegoen goraka da izugarrian. Baina gure ibilbidea, egun gura iritsi arte, nik uste dut izan zala erotzekoa. Esan nahi dut, zer nolako kanporaketak egiten dituen taldeak, Jertxekitxenen, Schalkeren aurka, Sporting, Manchesterren aurka noski, baina zer nolako ibilbidea egiten duen, nik baditut urte batzuk, baina aspaldiz duela gogoratzen talde bat, hainbeste partida jarraian, hain ondo ikusgarri jokatzen, erotzekoa. Uste dut ere... Eskoletan erakusteko modukoa. Taldeak zeukan, bere buruan nola ikusten zen taldeak, ere oso indartsu sentitzen zen taldeak, gogoratzen dut beti ikusten genituela sorteoak egiten zirenean telebistan, elkar jaten genuen bazkaltzen genuen Lezaman, eta beti gogoratzen dut, hasitu ziren, saienak, beti, zein izan daiteke saiena edo errezena, eta gure dut, saiena, venga, eta Manchester, venga, eta hori nahi genuen, venga, Manchesterago, eta guk sentimendu hori genukan, ondo egin dezakegu, ondo egiten dugu, gero gira da, hori, hainbeste denboraz, mantentzea zaila dela, eta denbora askoz mantendu genuen, bai ligan ere, eta Europa Ligen, Eta nik momentu hori asko gogoratzen dut, Muni badi, Iker beti ikusten genuen, saltoka. Schalke, venga, Raúl! Horrela azten zan, bera horrela da, oso espresioa, eta beste gorditzen genuen, bueno, ikusiko dugu, horregatik zaite dizut. 4-5 pertsonaiek Angela egiten zuen bezala, ematen zion indarrak, bere pentsamenduak azaltzen zituenean, zelako positiboa zen, Oskar ere, horrelakoa da, eta besteak zuten, venga, aurrera, honekin aleginduko gara eta aurrera aterako dugu, eta horrela, partidu, goera hori balantzen zen, goera horietan, gero hotelean, batzen ginenean hor logela batetan, eta horrek indarra ematen zigun partiduak aurrera ateratzeko. Nola ez, egiten genuen jokoa hori, ezinez, horrela jokatu gabe, ezinezkoa zen hori aurrera ateratzen. Hola lortzen denen hori, kriston, azken finean da taldeak lortu duela kriston automatismoak zehatu, barneratu ditu eta itxu jolasten dut. Ja badaki, dara ateratzen da ondo. Jose Angel, baina... Hori importantea esan zen gara egiten da gurean ere bai. Solasaldia hasi dugu, aipatuz, akatsa, galdu, hitz horiek erabiliz, eta egun hartan, akatsak egin ziren, galdu egin genuen, baina nik uste taldea ere edo kluba txitxaretik tximeleta urtentzela, esan nahi dut. Galdu egin genuen, baina nik uste ere pauso bat eman genuela aurrera, eta beste berriro ere arrotasun bat sortu zela galdu arren berriro... Nola gu gola geha, pixkat, badakigu galduta ere, nola lehen buru altzatzen, beti izaten dugu. Galtzen dugunean, pentsatzen dira urrungo eguneko lanean eta urrungo eguneko partiduan. Ez gera zehatzen, flagelatzen nola bait, galdu dugunean partidu bat, naiz eta garrantzitsua esan, flagelatu behar duzu, justu, osea, aldan gutxien. Segituan jarri begira beste partiduari, eta hori da zeina de identitat bat, daukaguna. Azken finean, beste taldea bezala daukagu gure akatza, gure nagusitasunak bai, baina, bueno, danetik dago. Baina gauza horiek zehatzen jakin behar dugu, barneratzen eta superatzen. Azken finean, futbola da superazioa, bai individuala eta bai kolektiboa. Eta hori, bueno, hortan nik uste dut ona gara. Eta horren adibidez, gero Napoliren aurka. Berriro Europan, arrotasuna aurkeztu eta sekulakoa egin. Bai, batez ere bi partiduetan, bai Napolesen, bai,
Banakoa. Eutxi, pixkat, eta hona etorri, jakinda, gure zaleen aurrean, zelako giroa egon bar zen, nola somatuko genuen beraien indarra aurrera, que nos lleven en volandas beti izan dugu, gure zaleak beti aurrera eramaten gaituzte, ez? Orduan, bizi genituen esperientzia guztiak nik uste dut, zuk esan duzun bezala, eramaten gaituela urrengo atalera, ez? Beti, urrengo atala Napoli izan zen, gero Europan jolastu denbora gehiez, eta azkenean bizi genitu ditugun azkenengo finalak, eta azkenean irabazi, ez? Eta nik uste dut prozesu hori landu dela urte horietan zehar, ez? Eta klubak aldaketa hori somatu duela, ez? Nola handitu den, nola final asko jolastu dituen, eta azkenean esperientzia hori klubarentzako, jokalarentzako aukerak dira lortzeko, eta azkenean ditugunak lortu dute, ez? Beraien lortu dute. Amaitzen ari gara, adiskideok, baina oraindik ere badago azken bloketxu bat, badago galdera sorta bat, niretzat oso garrantzitsua dena. Jose Angel, jokalariak zarete, futbolariak, ez dakit nork esaten zuen, garrantzi gutxien duten gauzen artean garrantzitsuenak, baina era berean erreferenteak zarete. Bai ala bai, nahi edo ez nahi, baina bazarete. Eta zure kasuan esate baterako, Jose Angel, guretzako, gure Euskal Herriko historia honetan, badago argazki bat, betirako izango dena. Urteetan, mendeetan, Jose Angel Iribarrikurrinarekin atotxan, hori eskoletan erakutsiko da. Erreferente zarete. Horrek, zer sentiarazten dizu? Bueno, garai hartan hori tokatu zen eta egin genuen, eta oso pozik. Eta egin genuen, eta ondo aterra zain gaina. Osea, nahi dut esan, hori hor gerituko da, baita ere. Baina gauza nahi dizut esan. Dugu pixka bat gizartearen zea bat gera, ama bat edo, Eta gure gizartean ere, ni beti hemen asko zehatu dutena, ikusi izan dutena, da gure herrian ze asko dago, enpresa asko daude, eta hori ere gure zea ikuspegi bat bezala da. Gure enpresetan ere hemen, gauzak ikusten baduzu gauzak joazenean ondo, nola zehatzen diren, nola superatzen dituzten gauza horiek, agiaz zea gehiago emanaz, osea beti zutunik egonaz ez da nola bait. Jose Angel, baina batzuetan ez da, beti ikusten zaitugu lasai, beti pozik, baina ez da presio handia ez izarra, baizik eta erreferente bat izatea, eta berdin dio, Atletik Klubeko zaleentzat, Errealekoentzat, Osasuna, Alabes, Eibar, dinot, beti izaten da, eta Jose Angelek zer iritzi dauka honi buruz, eta Jose Angelek zer esan du, Jose Angelek nola ikusten du, hori ez da zama edo horrek ez du nekatzen? Ez dakit, neke natura bezala hartzen dute, erantzunkizu bat da, eta norberaren barruan dago. Ni beti izaten dut, agian nire gazte denboran, garai gogorra ziren, gerra ostean da bar, da ni beti etxean ikusi dut olako apartasun bat, gauzak zehatuta, ondo egiten ikasita, bere lanetan da handan ondoen gauza da guztiak, eta aurrera, ez da? Eta horrek nik uste dut eman digula ere gizarteari eman diola zea bat, nortasun agiri bat. Jose Angel erreferente, Zarauztarra, Gorka Iraizoz, Naparra eta erreferente ere, nola ez ba. Gauza batzuetan, eta esate baterako, Angelek ere izugarri maite duen euskara horretan, zuek Nafar bezala, zuk Nafar bezala, badaukazu zuen garrantzia. Erakusten duzue, egin daiteke, futbola euskaraz egin daiteke, Nafarrek nola ez ba, euskara erabili dezakete. Hauxe da gure hizkuntza, hauxe da lotzen gaituena, hemen txegari gara. Angel esan duz, naturaltasunez beti, ez? Nik ez batez ere etxean erakutsi gutena, ez? Nik aitak ezin zuen euskaraz hitz egin, ez? Gerra garaian jaio ziren, ere osabak ere gero ikasi behar zuten, ez? Aitonak euskaraz hitz egiten zuen bakarrik gurekin, bere gerra garaian esan zen, nik nire semei
ez diet euskera erakutsiko, nire gaitik ez dute nire semeak joko edo zer larriago gertatuko, ez? Eta horrela hasi ziren ez, nire aita, nire osabak ere, baina gero, gu euskal nortasun hori bageneukan hor bazegoen eta etxean, ez? Gero nire osabak geroago ikasi duten euskara, nire aitak ez zuen ikasi, baina guri aukera hori eman zigun gero ikastolara eramaten, aitonarekin hitz egiten genuenak euskara gu ginen, bakarrik ez, eta askotan etxean aitak esaten zion, aitite, zuk gurekin ez nuen euskaraz egiten, eta hauekin nola ez, ze orain hitz egin dezaket, ez, orain, hau erakutsi dezaket nire familiari. Eta balore horietan hasi gara etxean, ez? Euskararen inguruan, euskal jaiaren inguruan, Nafarrak bezala, Gipuzkoarrak, Arabarrak eta Bizkaitarrak bezala, edo behe Nafarrako bezalak, eta nortasun hori edukita, ez? Eta zergatik ez hori azaldu futbolarekin ere, ez? Gure nortasuna, hobekien egiten dugunarekin, ez? Futbola dela, ez? Hor ateratzen, ez? Nire aita bere lanean ingo zuen, edo nire osabak, eta niri futbolean tokatu zaita, segatik ez? Eta nortasun hori eta balore horiek eduki ditu, ez? Horrela egin dugu etxean, ez? Eta gainera, edukita, atetiken familiarekin, ez? Zinen garrantzitsua den euskera guretzako, herriarentzat, eta behar dugun aurrerapauso horiek jarraitzen, lantzen eta guztion indarra egiten, ez? Gure hizkuntza da, gu maite dugun hizkuntza da, ez? Eta nik kanpoan egon naiz, ezin hitz egin ez ere, Bartzelona eta beste hizkuntzak ikasi ditut, katalana ere, eta orduan, gu daukaguna eta barrenatu behar dugu, landu eta guztiekin horrela hitz egin. Bai, Jose Angel, ze hori duela gutxi ikusi dugu, eta ja amaitzen joateko duela aste batzuk, bapatean titularrak, leku guztietan, bideoak, sekulakoa Premier Leagueen entrenatzaile bat eta atezaina euskeraz, erreportajeak. Jakina, hizkuntza bat da, oso bizirik dagoen hizkuntza bat, oso polita, eta kirolean ere balio duena. Hombre, balio duena. Kepa eta Iraola harrapatu zituztelako Bournemouthen euskaraz hitz egiten, eta sekulakoa, ze exotikoa. Ara, guk estrategia bat erabiltzen genuen zelaian. Zure garaian igual euskaraz entzun da. Euskaraz dakigunak hitz egiten genuen, arerioari zehatzeko, ez da? Nolabait, mezuak zehatuz, zein genuen estrategietan eta, estrategia honetan kontu zibiliai hartu zak hori, besteak etzakiten ze estrategien ari ginen, eta hortako ele barrio zuen, euskerak. Etzan ningo arerioik kejatu edo arbitrorik? Ez. Están hablando en vascuence estos? Anekdota bat dago Realeko taldean. Realeko taldea Atleti Madriden kontra jokatu zuen partidu batean, esaten dute, nahi esaten zidan Artzakek, zen Realeko jokalaria eta guk alkarrekin da asko biltza ginen. Orduan, oso zeraitik kanpo laguna ginen eta bera kontatzeko bitxikeri bat, zanaz zeraitik kanpora bialdu zuela, arbitroari euskaraz hitz egite esatetik, hori ez da gondo edo zer. Eta epaileak txartel hori atazion eta kanpora bidali zuen. Eta aktan jarri zuen, por dirigirse a mi, zehati bota zuen, por dirigirse a mi, en un idioma que no entiendo. Hola da, hori datzita dago. Aktatan egongo da, hori federazioan egongo da. Bai, osea que nolabait balio zuen ere, baina gauza horiek, bitxikeri horiek, badaude, ez da, zelai barruan. Gorka, Angel, eskerrik asko, bioi, benetan, placer handia ez, izugarria, ikaragarria da, izan da zuekin solasalditxo hau egitea, eta zuei, etxean, ordenagailuan, sakelekoan hau ikusten ari zareten guztioi, eskerrik asko. Hauxe izan da Zurigorri Talks lehenengo atala, primer episodio de Zurigorri Talks. Ha sido un placer estar con todas y con todos vosotros, afición rojiblanca, toda la familia. A partir de ahora, periódicamente, nos iremos viendo
y hablando de todo lo que nos interese a nosotras y a nosotros, el Athletic Club y todo lo que pasa a su alrededor. Eskerrik asko, laster arte, muchas gracias. Daukat minutu bat, dago? Bai, jakina? Bueno, pixka bat horretan zehatuaz. Guk erainun pasagen duen egun bat izugarria veteranoak. Atletiko veteranoak, Realeko veteranoak eta Osasunako veteranoak egin duen alkargune bat hor Nafarrako herri batean. Eta pasagen duen kriston eguna. Osea, danak, bueno, kontatuaz gure historiak eta bar. Eta esan zen alkargune izugarria, zoragarria. Mikro eta kamerarik gabe, ezta? Ez, egon ziren, mikroak eta kamarak, bai. Hor kontatzeko asunto asko egongo zan. Eta gelditu gera urtero egiteko hori. Osea, gai geran zehatzeko. Hor antzuteko izango zan, Egorka? Bai, historia pillo, Historia pillo bat, eta asko kontatu ezin direnak, seguro? Bai. Bueno, grabatuta dago, porkan egon ziren Euskal Telebistakoak egon ziren. Buen behintzat hasiera batean. Osea, que... Oso. Eskerrik asko. Hori gauza horiek ere esatu egin behar dira. Esan egin behar dira. Elkartasuna beti adiskiden artean, mahai baten inguruan, beti denak lagun. Jose Ankel Iribar, Gorka Iraizoz, eskerrik asko, esanakoa. Muchísimas gracias. Bueno,